bideo honetan ikusiko dugu ba termokimikarekin erlazionatutako beste buruketa bat, baina kasu honetan lotura entalpiak edo lotura energiak izango ditugu, datu bezala. Orduan, zer eskatzen digu? Bueno, lehenengo eta behin ematen digu propinoaren hidrogenazio erreakzio bat. Eta datu bezala, ba ematen dizkigu lotura desberdinen ba entalpi aldaketak. Bai, lotura entalpiak, lotura energiak ere esaten zaie. Orduan, zer eskatzen digu? Bueno, hasiko gara A atalarekin. Esaten digu kalkulatzeko erreakzioaren entalpi aldaketa loturen batez besteko energiak ezagututa. Zelan hasiko gara guzti hau egiten? Bueno, lehenengo eta behin, oberena da hemen ikusten dugun erreakzioan dauden sustantziak irudikatzea. Hau da, lotura guztiekin. Formula guztiz garatua egingo dugu. Hemen daukagu propinoa, hemen bi aldiz hidrogeno molekulak, ez da, horrela jarri ditut, eta propenoa. Orduan, zein da hurrengo pausua? Ba, gogoratu behar dugu, zelan kalkulatzen den lotura energiekin erreakzioaren entalpi aldaketa. Formula honako hau da. Hau da, erreakzioaren entalpi aldaketa izango da. Lotura hautzien entalpi aldaketa edo lotura energiak, ez da, ken lotura eratuenak. Hau da, lehenengo eta behin erreaktiboen atala izango dugu eta ondoren produktuen atala. Bai? Gogoratu, aurreko ariketa batzuetan entalpi aldaketa kalkulatzeko beste formula batekin egiten genuen, Hessen legetik ateratzen dena, eta kasu horretan egiten duguna da, ba, produktuen formazio entalpia estandarra ken erreaktiboen formazio entalpia estandarra. Hori hemen ez da gertatzen. Hemen hasten gara erreaktiboetatik eta amaitzen dugu produktuetan, bai? Alderantziz. Orduan, momentuz hau jarriko dut eskinatxo batean, hemen zegoikaldean, eta orain zer egin behar dugu? Ba, kalkulatu beharko ditugu lehenengo eta behin zeintzuk diren hausten diren loturak eta zenbat lotura hausten diren. Orduan, fijatzen bagara, lehenengo eta behin egingo duguna da zenbat C-C lotura, bai, karbono-karbono lotura hausten diren. Hau da, hemen daukagu lotura bat eta printzipioz bakarra daukagu. Bai, orduan jarriko dut hemen aurrean, lotura bakarra daukagu hausteko. Ondoren pasatuko gara aztertzera adibidez C-C lotura, baina lotura hirukoitza. Orduan ikusten dugu hemen bakarra daukagula ere bai. Orain, CH loturak. Hemen kantitate handiagoan daude, ez da? Hemen daukagu CH lotura bat, hemen beste bat, bi, hiru, lau, bai, lau ditugu, kasu honetan. Eta azkena izango litzateke, ba, hemen ikusten ditugun hidrogeno lotura hauek, ez da? Bi daude. Orduan jarriko ditut, bi, H, H lotura. Bale, orain pasatuko gara produktuetara. Adibidez, C, C loturak, eratu direnak, zenbat egongo dira? Ba, hemen ikusten dugu bat eta hemen beste bat. Beraz, bi lotura. Bai, ez konfunditu ze batzuetan, igual, batean ikusten ditugu hiru karbono eta behar bada pentsatu dezakegu. Ah, bale, ba, hiru CC lotura. Ez, bi lotura daude, bale? Bakoitzarekin bat. Orduan, bi karbono-karbono lotura. Eta orain, ba, beste guztiak izango dira CH, karbono-hidrogeno loturak. Zenbat daude? Ba, hemen daukagu bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi eta zortzi. Zortzi lotura. Behin hau ezagututa, orain bai, ba, ekuazio hau planteatuko dugu. Ezabatuko ditut, irudi hauek, bertan jartzeko, ekuazioa balioekin ordezkatuta. Orduan, jarriko dut hemen. Erreakzioaren entalpi aldaketa, zelan izango da? Bueno, lehenengo, lotura hautziak ikusi behar ditugu. Eta kontuan hartu behar dugu, ba, bakoitzetik zenbat mol dauden, ez da? Hau da, guri emango dizkigute datu moduan beti kilojul moletan. Bai? Beraz, zer ikusten dugu? Ba, karbono-karbono lotura mol bat hautzi behar dela, beste mol bat karbono-karbono lotura hirukoitzekin hautzi beharko dugula, lau mol CH, bi mol HH, bai? Bueno, orduan planteatuko dugu, ipiniko dugu hemen. Mol bat
CC loturena, gehi beste mol bat C, baina lotura irukoitzarekin, gehi lau mol CH, gehi bi mol hidrogeno, hidrogeno. Eta orain egin behar dugu, ken eratu diren loturak kontuan hartuz. Hau da, kasunetan eratu dira, bi mol karbono-karbono, gehi sortzi mol karbono-hidrogeno. Bai? Kontuz hemen, guzti hau kentzen dagoelako. Bale? Parentesia jarriko dugu. Orduan orain, goiko datuak ordezkatuko ditugu bertan. Mol bat bider karbono-karbono loturaren balioa da 347 kilojoule/mol, gehi mol bat bider karbono-karbono, baina lotura irukoitzarekin 810 kilojoule/mol, eta horrela ba ordezkatzen joan gara. Beraz, fijatzen bagara, unitateetan molak molekin ezabatzen joango dira, orduan, emaitza kilojuletan geratuko zaigu. Negatiboa, bai? Exotermikoa da. Exotermikoa. Hau da, beroa askatu egiten da prozesu honetan. Gogoratu hemen, ba, parentesia jartzeaz. Bai, ze bestela, ba, negatibo honek ere eragina izango du zeinu honetan, eta jartzen ez badugu, ez du eraginik izango. Ta orduan, ba, emaitza txartu egongo da, amaieran. Bale, orduan, behin kalkulatuta atala, pasatuko gara B atala egitera. Eskatzen digu kalkulatzeko zenbat energia eman beharko zaizkion 100 gramo hidrogenori bere atomoetan guztiz disoziatu dadin. Disoziatu da banatu. Hau da, guk hidrogeno molekula badaukagu edo hidrogeno mol bat badaukagu, zelan disoziatu daiteke? Bi era daude. Era bat izan daiteke, ba, disoziazioa ematea era homolitikoan. Hau da, hidrogeno bakoitza bere elektroiarekin geratzea, bai? Erradikalak izango balira bezala, atomo bakoitza elektroi batekin geratuko da, bale? Hori da, era homolitikoan. Hala, era heterolitikoan izango litzateke, ba, hidrogeno bat geratzea bi elektroiekin, loturako bi elektroiekin, eta orduan kargatuta negatiboki, eta bestea, ba, kasu honetan elektroi gabe geratuko da, eta orduan positiboki kargatuta geratuko litzateke. Biak dira disoziazioak. Beraz, zelan egingo dugu hau? Bueno, ba, zer dakigu datu bezala? Guk badakigu, fijatzen bagara, hemen, ba, mol bat hidrogeno-hidrogeno lotura hori disoziatzeko, apurtzeko, 426 kilojul eman behar zaizkiola. Hori da esaten digutena, bai? Kantitate hau, energia hau eman beharko zaiola mol bat hidrogeno-hidrogeno loturari disoziatzeko, apurtzeko. Ordan, hori da kokatuko duguna hementxe. Behin, hau jakinda, orain esaten diguna da, ba, mol bat izan beharrean 100 gramo hidrogeno baditugu, zenbat energia eman beharko diogun 100 gramo hoiek disoziatzeko. 100 gramo hidrogeno hoiek disoziatzeko. Orduan, bueno, ba, egin beharko duguna da, biurketa faktoreak erabiliz, kalkulatu. Hasiko gara gure datuarekin, ematen diguten datuarekin, 100 gramo hidrogeno. Hauek moletara pasatuko ditugu, hemen moletan daukagu datua, beraz, mol bat hidrogeno badakigu 2 gramo direla. Gramoekin badoaz, eta orain jarri behar dugu, ba, mol bat hidrogeno disoziatzeko 426 kilojul behar direla. Kalkulua egiten badugu, emaitza honakoa da, 21.800 kilojul. Hau da, energia hau eman beharko diogu 100 gramo hidrogenori disoziatzeko, banatzeko. Beraz, buruketa honetan, gogoratu behar dugun gauza da, ba, ekuazio hau ere erabiliko dugula, lotura energiak ematen dizkigutenean, eta kontu handiarekin lehenengo eta behin marrastu egin beharko ditugula gure molekulak, jakiteko zehazki ze lotura hautsi egiten diren eta ze lotura eratzen diren. Eta beste atalean, ba,
begiratu behar dugu zer eskatzen digun, eta horren arabera, ba, ze datu erabili beharko dugun gure datu taula honetatik.